Kaixo. Kaixo. Hemen gaude berriz ere, hirugarren atala ikusi ondoren eta gauza asko ditugu komentatzeko. Así que, hasiko gaz. Eskue manda, benetan. Ze lutxa. Mundu guztia begira dago. Bueno, gero egongo gea, vale. A ber, nik hori hor rulertzen nun, hor esan duen, oza, monitor hori nire bat naiz, oza. Eta galdera guztia jai, eta karo, jute mazazu, bat batean, zer pore, harenik ez dula euki ezer lehenago, eta repete jutezea, eta eskua, eta denen aurrean, eta venga, bazkaldu, eta bat egiz. lasai, pertsonalki ere bai, oza, nik ere eukietela hori. Osea, espazioa eta hori nik uste, dala ere bai jende askori pasatzen zaiona, ez askotan esatu dutela, guaua, ez egelditu nahi gehiagoa, hori atu nahi zelako. Lasai. Ja, bai, osea... Eta beste batzuk igual, bai, hori joan bezala, pues, ba, super lasai doa, eta pim, bizitzera momentu bat, eta azkenean berdin zaio, momentu egotian eskiakin, o, bizitza errealeko erlazioetan gertatzen da. Pila bat. Esan duzun bezala, ba, batzuk nahi da denbora gehiago, egokitzeko erendako, beste batzu nahi dabe denbora guztian bere bikotiak inegotia. Konversazioa diela super garrantzitsua korrez. Ez dara pasatzen zerbait Jonetaren artean hasieran, dara ez dutela hitz egiten, zer pasatzen nahi dan. Orduan, haren juten da lagunen gana eta esatik, ai, eskizak izan bareten, eskua eman, ez, zizak izan, baitz egin jonekin, eta aklaratzea ez igual. Orduan, nik uste falta zela pixkat hori. Komunikazio pixkat. Hori da, bai. Ezin ean, erlazinotan dala puntu garrantzitsu antiko bat. Ez baldin bada garrantzitsuan. Honek ematu la pixka konsultorio amoroso, baino bola da ez. Bai. Batzen ez grabaketetan, karo, ez egun ez grabatzen guztia segido, batzen ez iristen ginela eta ez den du. Eta bain den dega toaz. Elkarrekin gaude, ez, ze momentutan, eta iritsit, ah, baina ez gaude elkarrekin, ah, bale, bale, eta urrango unen junta, oain bai, oain ez, oain. Eta pixka, irugarren kapitula bastante hola da, ez? Bai, irugarren kapitula izan zen bastante june etorri, esela. Bai. Lehenengo den boraldi izan zen, Norostean, Jon atzetik, eta Jonek behazken nian zeukan iruditxar bat, de salan para hostian astun bat, eta edo zeinekin... Eta arenik ere etzekan erreixa, ze justo leirerekin zeon Jon, orduan ekipoa ere bestela zerretz ez zan, orduan zan pixkat, nik uste ere etzekatela historio bat, bezala, sozara pixkat nahi zutela baino ezin zutela. Bai, zan ez ginen, historio baten asiera, asiera, oso asiera. Eta nik uste bigarrenan ja egon dela, bigarrena izan daia bilbide bat... Gora berak, abantzatxe. Gora berak asko. Batek pauso bat ematen dut aurrera eta bestiak hiru atzera. Bai, bai, bai. Gala bastante High School Musical, Troy eta Gabriela, pixkat nik ala txikitan hori. Idealizatu bat bezala parejari. Eta bai sentitetela izan gaitezkela pixkat. Bai, antzekotasun bat hori da, oza, ez denan arabera eta hola. Azkena antzekotasun asko daude pelikula romantikoena eta... Bai, bastante antzekotasun asko. Bixotza balik, izea zalean, adrenalina zainetan, bihotza gidari. Zenbat daliz grabatu genuen hori? Estak. Eskua egon bastala hola perfecto eta zuk dakazela gestan pelotari eskua. Ikuste zela hor nire eskuak intxikitikia. Eta jo, baina eskuri jartzen bat egu, zak ize. Ba, egon dezula esku guztia tapatzen agala. Hori da. Ze jartzen du mugikorrean? Irakurri? Txantxe izango da ez? Jon, zurekin egon nahi dut. Amorratzen nago. Geratuko gara parkean. Ados, nigati primeran. Nik uste, lehenengo denboraldian, arenen punto fijoak, iala familia eta futbola. Eta bigarrenean ez daukaren ez aukera asko futbolan eritzeko, eta unatek ez dionez usten, esaten du, bueno, pues, muitu imarkonez, hemen mankillon eserita. Orduan, karo, berandu izten den entrenamendura, zei jonekin dago, dago pixkat, bai, askeago ere bai, oza, nahi du nahi tegu eta pixkat librego, nera bego, baina nik uste horrek ere, hori, futbolan bere lekua zaurkitzak egiten dula beste espazio batean aurkitzea ere bai. Jo, nek aizki ez hartza espero dut. Bai, zea! A ber, mutiek ez diete gauze eguk bezain beste buelta ematen. Ez dakit zer egin duan gaizki. Eskua eskatzen dit, ez du nirekin eseri nahi. Agian, nitu egiten duzu. Bai, neskak bere espazio beharko du. Ja, baliteke. Baliteke ez, seguro baietz.
Ze astun jartzen zarenean oso astuna zara, Jon. Ba bai, oso. Bale, bale, joder, harrapatu dut. Nik arten Jon, ulertu dut gehixau, lehenengo denbora alde xan baino. Ze... Nengoan sentitzen nintzen... gehixau identifikauta. Ze askenean... Jon da pertsona bat... esan dugu mesela, ziren da pixka intenso. Oso. Baina gero, oza, ulertzen ditu gauzak, eta baina gatzen dut, ni behar nahi, pixkati intentxua. Baina, kare, ikustu tenian, ez toiala gauzak ondo, ba, nik itxoten gauzekin hori lokezea. Baina, gatzen nahi zena ulertzen, bat eta beste, eta ondo bideratzen. Eta, gona iso oso, oso, oso komodo aurten Jonen pertsonea itxen, eta oso gustura. Nik uste nabaitzen dela ere, ez? Osa, lehenengotan guatzen izala, igual nahi horra jatzen zinean, no? Zaten baina hau zeotik esaten du, baina... Bai, esan gizok kritikatzen egon. Bai, hori da. Jon gizok kritikatzen egon, da hoin gotik, hobeto ulertu duten ez da, hain guztura negoan ez. Gehiago defendatzen egon. Gehiago defendatzen egon. Eta nire ikusten dela, bigarren egon gara hori dana. Ezin duzu botarene? Bota dezaket. Entrenatzailea naiz. Haren entzako botatzea taldetik, beti ukidula hor seguru edo lidergo zahori, eta batean, hau itxaso, izan dela beti super... ezakit, barnerako ja, ezakit, oza, beti noraen atxan egon. Benga, itxaso, guazen zura aitarekin hitz egitera. Guazen, ez. Itxaso, ez gara joango nire aitaren gana. Baina ez da esaten aitzea. Naziarekin zaude, laren erekin. Ni ekipoarekin nago. Bai, esan da, como, erdean esaten da nozela la segundona. Hori da, bai, itxalean beti. Eta batean hori, bai, unatek erakuste jola, kriston indarra dakala eta altxatzea, eta nirzearen egatzela deskolokatua, eta ekipoa bera ere bai dago pixka bat, nora ere dago pixka dezakilan ondikan jun. Jarraitu egingo dugu. Jo, kapitaina ematen du. Arene ez da oso dara ematen egun aterekin, baina nik zua bezala ikuste eta egun ater... bastante ondo, osa grabatzen genunean, guatzen nahi zesaten nula. Jo, tipa hau, ze pesada, zezak ez ez, ekaro, nitu nestena guztiak zan, ez. Baina gero ikuste ez eta esatezu, eski arrazoia du. Pixka pila jartzeko eta ezakit, ekipoa ere beraldetik muitzeko. Bai, azkenean egun atetan entrenatzaile profesional bat. Izan dena ere, bai. Orduan, badaki zela doian futbol talde bat eta ikusten baldin badau pertsona batek. Ez da dela guztiz ondo ditzen talderako edo saiatzen da hori gana konpontzen. Aita zure zein nago, soberan du da. Etorreko zara bila. Horrek urtean zen, nora zen oso itxia, oso makarra... Bai, bai. Eta urtean bai ikuste zaiola pixka bat familiarekin eta aitarekin taula batean nora minduta edo negarrez edo familia berriro batu nahian eta horrek dakango konsekuentzia guztia ez. Alabarri ez dagokio, egin behar duen guzti hori. Hori da. Eta ze superpolita. Bueno, egiteko ez, gero ja bizitza realan ez dut. Bizitza realan ez dut uste. Baina, bueno, igual jende ere sentitu egiteke hori identifikatu ez. Ez genian lehenko denbora aldi izan zen oso makarra, oso itxiz, oso gorra. Ikusten da, lasaitzen dela pixkat eta lagatzen da dela. Hain beste sartu biherrian, haber bere amak eta berse... Bueno, ikusten horrek ere eragiten dula aitak. Osa ikusten dunean, hasieran igual aita ikusten dugu, kriston referente moduan ez, edo ezakit ikusten da lehenengo estenetan, gua, nola behiratzen dio motoan iristen danean, ezakize. Eta gero ikusten duenean ez diola kaso ikiten, basatzaula, ostras, eski igual, nena makarra ze dauka, ez? Eta egon nahi du peiokin nobeta egiten diolako. Hola, totala, hain... hain itxia, hain... ez tala zabaltzen inoi... Dauka ikusten barrera. Barrera, hori da, barrera. Eta... Eta, hain inkonstienteki ez, ja, lortu dela konfiantza minimo bat, ez azte gara, bida nik gehiago. Ba, hori ez da ezer, begira ni alboka botatzen naizenean. Gorka, atezainen mitikoa, hau da. Eta izterrekoa? Batean, konturatzen diala daudena nola, nixera denak entzuta esaten, ostras, zeigea. Gorka ez da hain itxixa, baina gorka bai da oso lotxatia. Zamosu mirela, konfiantza puntu hortara heltzian, da gero ikustian nora heldu dian, da... Ui, hori, nola hau ben. Kriston garrazia ite jatetze, lehenengo denboraldian enuken bentsatuko inoiz,
ez aitzein gozutenik, ez, edo, niz beti igual gorkak olatzi itzein badio, beti da, gesten, gesto, hola, inoaren gesto. Zer. Utzi bakean, edo, eta baten ikustean, nola, bi pertsenak hain ezberdinik, eta oso bitxia dia, biak, oso graziosa dia. Entrenatzaileak aulkianok. Ba, etorri nire ekipora. Zure ekipora? Eta ze ekipo da hori? Ez du jolasten, ez da taldekide sentitzen, kapitain postu ere ja itxaso dauka, sena zuzen, eta ja ez dauka nun bota ere ez bere hori energia guztia, edo behar duna, orduan, edo bere lekua finkatzeko. Orduan nik uste, dala, bueno, pues, futbolan jolastu nahet, hori da nire ametxa, pues, zein bat, pues, larra. Hor da, azkenean dauka arenek bere barne borroka bat, printzesak, o aderlarrak zesaten dutzen. Eta nik uste berez sentitzen duna dala, mesez, sartzea gol bat, nire gabe, eta hola ez da jun behar, baina, karo, ez badu jolasten, zein go, eserita den guztien, pues, psikosiko da, Biziko da.